zaintza eskubide unibertsalaren alde Euskal Herriko mugimendu feministak prozesu bat abiatuko du, greba orokor batera deitzeko asmoz. Zaintza negozio izatari uztea nahi dute greba feminista orokor batera doaz, eta bide horretan atzoko egunarekin martxoaren 8arekin lehen urratsa egikaritu zuten. Hain justu zaintzarako eskubidea izan zen atzoko mobilizazioetako ardatz nagusia, baina mugimendu feministak adierazi zuen aurrerantzean ere lanean segituko duela horren bueltan. Otsailean abiatutako borroka dinamikari jarraikiz, denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua jarri du martxan, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz-herri jorratzeko argi dute helburua. Borroka artikulatu bat planteatzen dute greba feminista orokor baterantz. Eguerdion guztioi 12:30 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Ostegun honetan atzoko emakume nazioarteko eguna izango dugu hizpide. Izan ere martxoaren 8an milaka emakume atera ziren kalera euren eskubideen defentsan, 11 mobilizazio burutu ziren Euskal Herri luze zabalean eta denek ala denek izan zuten zaintza hizpide. Aipatu aferari heltzeko hain zuzen Nerea García kazetaria dugu kameraren beste aldean Gasteiztik. Kaixo Nerea. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, horixe ez da, martxoaren 8 hizpide dugula, aipatu bezala milaka emakume kalera atera ziren ondoko leloari helduta denon bizitzak erdigunera zaintza irauli dena aldatzeko. Gainera, zaintza sistema eraldatzea aparte, Espainiako atzerritartasun legea bertan bera uzteko eskatu zuten feministek. Konta iguzu Nerea, nola igaro zen atzoko eguna? Bai, hori da, beste behin ere arratsaldeko manifestazioak jendetsuak izan ziren hiriburu guztietan. Zaintza sistemaren aldaketa azpimarratu zuten eta horrekin batera egoitzetako eta etxeetako langileak balioan jarri zituzten eta emakume migratzaileen egoera salatu zuten. Olatu morea iniz baino indartsuago ikusi da Euskal Herri osoan. Kalean borroka feministarako aldarriak 4 haizetara zabaldu dituzte. Eta horrekin batera, zaintza erdigunen jarri dute denon eskubidea dela ulertuta. Zaintza sistema publiko komunitario baten alde eginez eta sektoreko langileen lan baldintza duinak eskatuz. Martxoaren 8tik abiatuta mugimendu feministak greba orokor batera deitu du. Ez dugu promesa huts gehiagorik nahi. Ez da gure diskurtsoaren kaptazio gehiagorik nahi ere. Zaintzarako eskubide unibertsala exigitzen dugu, eta zaintza horiek negozio izateari uztea. Eta greba guretzako bada tresna bat, bada langilontzako tresna bat, greba hori feminismotik berrindartzea, irakurtzea importantea da, garrantzitsua da, eta zentzu horretan bagoaz, bide hori eraikitzen prozesu honetan. Zaintza eredua eraldatzeko beharra aldarrikatzeko eguna izan zen martxoaren 8koa, eta milaka herritarrek kaleak hartu zituzten. Instituzioek eta sindikatuek ere bat egin zuten mugimendu feministak deitutako mobilizazioekin. Goizean alaberrela sindikatuak Bilbon egin zuen manifestazioa, zaintza zerbitzu publikoetan izandako murrizketak salatu zituzten. Eta zaintza lan horiek gainera, aldarrikatzen dugu, partekatu behar direla, inkluso eremu ez profesionalizatuetan, ez? Hortaz, zaintza sistema publiko doan, duin eta kalitatezkoa aldarrikatzen du elak. Aldiz Lab sindikatua Euskal Herriko hiriburu nagusietan kontzentratu zen. Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean eta Sabinetxaren aurretik igarotzan ertzaintza oldartu zitzaien. Ostera Donostian ere tentsiunea sortu zen. Sindikatuak idatzi bat helarazi nahi izan zion Aldundiari, baina sarrera ukatu zieten. Eta gure ustez, zaintza denok jaioganetik ezinbestez behar dugun zerbait izanik eta gizartea hau sostengatzeko ezinbesteko zerbitzu bat eta beharra izanik, gure ustez horrelako funtsezko eskubideak bermatuak izan barko lieke. Bestalde pentsiodunek ere bat egin zuten mobilizazioekin. Euskal Herrian 1000 eurotik beherako pentsioak dituzten emakumeak 200.000 baino gehiago direla nabarmendu dute, eta milaka eta milaka direla 700 eurora iristen ez direnak. Zainketa lanak partekatuak izan behar direla ere esan dute, eta horretarako sistema bat aldarrikatu. Zaintzan eredua bultzatzen nahi diana da, guk hor, bai gure hilobei, bai gure kideei eta deno zaintzea, ez? Baina ikusten dugu, konpartitutu behar degula.
Zaintzaren sektorean lan egiten duten gehiena gainera emakume migratzaileak dira, eta horien egoera are larriagoa dela salatuz, mugimendu feministak eta sosa arrazismoak atzerritartasun legea indargabetzea eta pertsona guztien erregularizazioa eskatu dute. Hoy nos encontramos en una concentración frente a la Oficina de Extranjería en el marco de las movilizaciones del 8M para visibilizar que las mujeres migradas existimos, que las mujeres migradas, aunque no puedan salir, sobre todo las mujeres que se dedican a los cuidados, al trabajo interno, no puedan salir a manifestarse, nosotras estamos aquí. Eta nola ez ezin ahaztu horrelako egun garrantzitsu batean preso dauden emakumeak. Euskal emakume presoek jasaten duten zigor hirukoitza salatu dute Iruñean. Emakume presoak izateagatik urte luzeetan are bakartuago eta are urrunduago egon izan dira. Sistema patriarkalaren adierazle garbinetakoa den kartzela sisteman zigor kruderago bat jasanez. Honetaz gain, Euskal emakume presoak ere zigor gehigarria dute, salbuespenezko espetxe politika. Honen ondorioz eta emakumeentzako izendatua dauden espetxeen eskasia dela eta Euskal emakume presoen egunerokoa gizonezkoena baina zailagoa da. Argi dago oraindik egiteko asko dagoela, baina herria borroka feministarako prest agertu da, pausoz pauso gizarte berdintxago baterako bidean. Bestaetik emakumeak izpide ditugula eta Gasteizen zarela aprobetxatuta Nerea emakume ugari izeneko erakusketa dugu dagoeneko ikusgai, ez da, zer dakar obra honek? Hala da bai, Lorena Eskala, Iratxe Mentzia, Nefero Laizola, Sofia Velasco, Ariana Ruiz de Azua eta Maider Laza artistek osatutako topaketa artistikoa da. Martxoaren 9-tik ikusgai izango da Labe Gazte Laborategian, San Vicente Paul kalean, hain zuzen ere. Bada zita hau apuntatuta Nerea hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko, aio. Eta Frantziar estatutik datozen berriei helduta berriz, datozen hilabeteetan abortua konstituzioan sartzeko lege proiektu bat aurkeztuko dutela iragarri berri du Emmanuel Macron Frantziako gobernu buruak. Emakumearen nazioarteko eguna dela medio, Giselle Halimi abokatuaren aldeko omenaldi batean eman du albistea, Halimi abortuaren borrokan ikurra izan zela baliatuta. Je veux aujourd'hui que la force de ce message nous aide à changer notre Constitution, afin d'y graver la liberté des femmes à recourir à l'interruption volontaire de grossesse, pour assurer solennellement que rien ne pourra entraver ou défaire ce qui sera ainsi irréversible, pour adresser aussi un message universel de solidarité à toutes les femmes qui voient aujourd'hui cette liberté bafouée. Bestaldetik, Frantses Senatuak erretiro adina 62 urtetik 64 urtera atzeratzea onartu du. Ostegun gauerditik minutu batzuk igaro direnean bozkatu dute Frantses Senatariek erretreten erreformaren 7. artikulua. 355 senatarik hartu dute parte bozketan. Horitatik 201 alde agertu dira eta 115 erretiro adina 2 urtez atzeratzeko proposamenaren aurka azaldu dira. Bozka horrela pentsio erreformaren kontra greban segituko dute Ipar Euskal Herriko hainbat
hainbat sektoretan. Atzoko egunean esaterako Baionako portua blokeatu zuten. Goizetik abiatu zen atzo protesta Baionako portuaren blokeatzearekin. Zamaketariek barrikada jarri zuten portuko sarreran eta urrunago errepidea blokeatu zuten beste sektoretako dozenaka langilek. Kamioi bat baino gehiago geldiarazi zituzten eta autolerroak eragin zituzten inguruan. Baionako manifestazioan 800 bat pertsona elkartu ziren sindikatuen deiari erantzunez. Emakume nazioarteko eguna izanik, horiek jarri ziren lehen lerroan eta aldarrikapen feministez girotu zuten protesta. Il va être procédé au scrutin public dans les conditions fixées par l'article 56 sur l'ensemble de l'article 7. Le scrutin est ouvert. Plus personne ne demande à voter. Le scrutin est clos. Votant 345, exprimé 316, pour 201, contre 115. Le Sénat a adopté l'article 7. Eta pentsio ez gabiltzala Hego Euskal Herriko pentsioen mugimenduak ia astebetez iraungo duen itxialdia eta paraua egingo du martxoaren 13tik 18ra. 1.400 euroko gutxieneko pentsioa behingoz lortzea dute helburu eta horrez gain Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari gutxieneko pentsioak kopuru horretara moldatzea exigituko die Aiara Durreta. Euskal Herriko pentsioen mugimenduak 5 urte daramatza 14 ordainsarietan 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzen. Eta adineko eta pentsionentzako gutxieneko diru sarrerak bermatzea eskatzen dizkiote Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari. Hala pentsiodunek beste pausu bat emango dute eta martxoaren 13tik martxoaren 18 arte itxialdia eta baraua egingo dute Bilbon. Zehazki Bilboko Bilbao Center hostelean eta martxoaren 18an gainera manifestazio egingo dute Bilbon, Eliptika plazatik abietuta eguerdiko 12etan. Datorren astean hasita, datorren astelehenean hasita egingo dugun itxialdi horretan, gure ardatza izango da 1.080 euro aldarrikatuko dugu, gutxienezko pentsioa 1.080 euro, baina ja behar dugu. Ja, eta hori da aldarrikatuko duguna. Oso simple, arrazoi desberdinak, ez da azalduko ditu. Bat, dirua badago, bai Madriden, da bai Eusko Jaurlaritzan, da bai Nafarroko gobernuan. Bi, Euskal Herrian 200.000 persona jubilatuak emakume eta gizon ditugu 800 eurotiken bera kobratzeuenak. Hirugarrengo arrazoia, borondatea behar da. Borondate politiko behar da hori bideratzeko. Eta orain gizarte arloko gaiei iritziko diegu. Izan ere Gasteizko 3. instrukzio epaitegiaren esku dago aurreko astean Zabaiako kartzelan hildako presoaren auzia orain Maleken familiak auziaren prozeduran aurkeztea erabaki du eta epaiaren esku utziko du orain arte jasotako informazioa. Azaldu dutenez helburua da haien senidea zer egoeratan zegoen ikertzea eta espetxeak behar bezalako arduraz jokatu duen jakitea. Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak izandako jarrerak eragin dien mina ere salatu dute. Otsailaren 28an Zabaiako espetxean 22 urteko isolamendu egoeran zegoen pertsona baten gorpua aurkitu zuten. Martxoaren batean berriz Martuteneko espetxean 57 urteko gizona hilda aurkitu zuten. Salaketa Arabak gogor salatu du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek espetxean bizi duten egoera. Azpimarratu dute gertatutakoa soilik dela izebergaren punta baino ez. Gertakari horien aurrean, Salaketa Arabak irmo eta izututa salatzen du Euskal Lurraldean preso dauden pertsonek bizi duten egoera.
horrela, beren burua hiltzea irtenbide bakartzat ikus dezaten. Salaketa elkarteak adierazi duenez espetxeetan pertsonen 75%ek gaixotasun mentala dute. Hori dela eta elkarteak aldarrikatu duenez, suizidioaren aurkako protokoloaren pean egotea lehenengo neurria izan beharko litzateke. Astearte honetan elkarritaratzea egin dute Gasteizen egoera salatzeko. Bestalde, Maleken familia bertaratu da, eta adierazi duenez Zabaiako kartzelan gertatutako heriotzaren kasuan personatzea erabaki du. Presoa zein egoeratan zegoen ikertzeko, eta aurreko asteetan zein heriotzaren egunean bertan, espetxe administrazioak nola jokatu zuten jakiteko. Familiak euskal erakundeek izandako jarrera salatu dute. Justizia Sozialarekin egon ginean negoziatzen ia bi egun, gure gorpuari eta gure familiarreari negaregin baino, negoziaketan egitera egon gara behartuta. Jarrera guztia, violentzia instituzional bezala bizitu izan dugu momentu guztian, eta gure dolua noiz hastiko zen zaildu du, ez? Beraz, nik uste instituzioak ere humanitatez eta duintasunez tratatu behar dute bai presoak eta baita bere senideak oso momentu latzak eta gogorrak direlako guretzat. Maleken gorpua Euskal Herrian dago oraindik, bere jaioterrira berriaratzeko zain. Arazo burokratikoek atzeratu dute leku aldatzea. Izan ere, familiak salatu duenez, Maleken pasaportea galdu dute. Eta gizartarloko gaiekin jarraiki Arabatik Nafarroara salto, euskara, elikadura burujabetza eta auzolana bultzatzeko sortu zen herrigora ekimena Nafarroan, eta bide horretan pausu bat gehiago eman du hilabete honetan herrigora balioak zigilua aurkeztu du Iruñean, eskaintzen dituen produktuek proiektuaren balioak betetzen dituztela bermatuko duen ziurtagiria alegia. Eta honi heltzeko hain zuzen ere kameraren beste aldean dugu Iker Ajuriagerra, herrigorako kidea. Kaixo, Iker. Kaixo. Tira, bota dugu titularra batean ez, herrigora balioak izeneko zigilua aurkeztu berri duzu ez, zer beharri erantzuteko sortu duzu eta zer berri dakar honek? Bai, zigilu honekin erakutsi nahi duguna da, balio batzuen inguruan lan egiten dutela, gurekin lan egiten duten ekoizleek, eta eredu baten inguruan norabide bat lantzeko disposizioa dagoela. Eta horixe, balio hauek sortu zenetik 2013tik gurekin lan egiten duten ekoizleek, badira betetzen dituzten balioak modu baten edo bestean, baina orain bai hartu duten autokolektiboarekin, bai ikusten da, 23 ekoizle hauek eredu bat indartzera datozela, edo bide bat egin nahi dutela eredu justuago edo baten alde. Horrez gain gainera gaurko egunarekin zehazki abiatu duzue eskutik eskura udaberriko kanpaina, egitasmoan parte hartzen duenak zer ekarpen egingo du, ez? Bertan parte hartzearekin soil horrekin, eta izan ere hilaren 29 bitarte izango duzue martxan, ez? Oker ez banabil? Bai, eskaerak egiteko epea irekita dago, webgunean, gure webgunean egin daitezke eskaerak. Eta esaten duguna da, eskaerak eginda gure kanpainaren bitartez, balio batzuetan eragiten dela, ezta? Ez da gauza bera, beste leku batzuetan egitea eskaerak, edo gure kanpainaren bitartez, olioa, kontserbak, arroza, lekaleak eskatzea, ezta? Honekin, eskaera horiek eginda, balio batzuk, euskara sustatzen da Nafarroako erdi eta hegoaldean, komunitate bat indartzen da, ekoizleen komunitateare indartzen da ere bai, nekazari batzuen lana egunerokoare lantzen da, kanpoan egin ohi diren edo aspaldi honetan kanpotik ikartzen diren produktu asko, Nafarroan egitera bideratzen dira, zenbat eta eskaera gehiago jaso, eta balio batzuk indartzen dira gurekin eskaerak eginda. Gainera, eguneko kanpaina honek identifikatzaile berria indartzeko ere balioko du? Bai, hori da. Berez identifikatzailea ez da kontu bat kanpainari begira indakoa, baina noski, kanpainan eragina dauka, eta kanpainak ere
eragiten du identifikatzaile hori ezagutzera ematen, ez da? Horixe, kanpainan datozen produktu guztiek daramate zigilu hori, horrek esan nahi du, bai edo bai, bertakoak direla produktuak, atzean dauden ekoizleak euskera sustatzen dutela eta bar, baina bai neko genukena da kanpainarekin zigiluari bizibilitatea eman eta indartu, zegero kanpaina eskanpo ere denda txikietan eta kontsumo kooperatibetan eta bar, produktu hauek eskuragai egongo dira, eta neko genuke produktu horiek ere, ez gure bitartez baizik, eta beste bide batzuetatik, herrietara iristen diren beste bide batzuetatik ere, zigiluarekin joatea. Eta esan duzun bezala, kanpainak balio beharko luke zigilua identifikatzaile hori ezagutzera emateko. Edo nola ere urtean behin egiten duzue kanpaina bera, eta dituzuen helburuei helduta Iker, orain arteko ibilbidea zer balorazio egiten duzue? Bueno, positiboa, kanpaina ez kanpaina, gero eta jende gehiago eskatzen du, eta guretzat hori da importantea, ez da? Jende gehiagoren gana iristea, jende gehiago eskaera egitea, beste eredu baten alde dagoen jentea, ez bilatzen dugulako, baizik eta eskaera egiterako, gure kanpainaren bitartez informazio bat jentearen gana iristen denean, ikusten duguna da, evoluzio bat dagoela, eskaera egiten duen pertsonaren atzean, eta konturatzen dira, posible dela, beste eredu baten bidez, bertoko produktuak eskuratzea, eta kalitatezkoak, Nafarroan eginda, eta bar. Eta bilatzen dugu, ikusten dugu, kanpainaz kanpaina, gero eta jende gehiagok egiten duela autu hori, aukeraketa hori, Nafarroko produktuak eskatzeko. Ondo da, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, esker mila, arrakastatsua suertatzen den aurtengo kanpainare, Iker, hurrengora arte. Ni esker. Eta gizarte arlotik kultura arlora egingo dugu orain salto, izan ere, kameraren beste aldean dugu proposamenez beteta Irati Agirrazkoena, kultur aditua, kaixo Irati. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira, hasteko aipamen bat eginez ekingo diogu elkarrizketatxo honi, izan ere Euskal Herriko 6 artista eta konpainia izendatu dituzte SGAE Fundazioak antolatutako Espainiako arte eszenikoen 25. Max sarietarako, 60 finalista hautatu dituzte eta ekainaren 6an egingo dute sari banaketa. Zein euskal emakume da hor tartean? Zuk ondo esan bezala, hainbat euskal artista hautatu dituzte, baina berezik aipatu nahi ditugu Maria Gorizelaia, Ane Pikasa eta Marta Egileor, sortzaileak, aste honetan hori jakin dugu Max sarietarako izendatuak izan direla. Euskal Herriko 6 artista eta konpainia izendatu dituzte, arte eszenikoen 25. Max sari hauetarako, eta Maria Gorizelaiak 4 izendapen jaso ditu, 2 ikuskizun ezberdinen gaitik, Altsasu eta Jerma. Eta izendapen hoien artean dago bere sari hauetako garrantzitsuena dena ikuskizun onenari saria Altsasu obraren gaitik. Eta Ane Pikasak Jerma antzeslanean duen rol protagonistaren gaitik jaso du izendapena, eta Marta Egileorrek berriz egile berri onenaren gaitik Borderland operan erakutsi duen talentu eta sortzeko gaitasun horren gaitik. Eta esan bezala, gaur gaina bereziki aste honetan aipatu nahi genituen 3 emakume sortzaile euskaldun hauek, aktoreak, zuzendariak, sortzaileak, eta euren lanak ikusgai izango dituzue hemendik aurrera ere Euskal Herriko hainbat aretotan, beraz joango gara hemen ere gaur eta beste egun batzuetan aurrerago komentatzen eta agendatzen. Hori da, eta gainera horretaz aparte ez, agenda aipatu duzula, bertako fest jaialdia Gasteizko baratza aretora itzuliko da asteburu honetan, ez da? Hori da, bertako fest jaialdia, Gasteizko baratza aretora itzuliko da, eta, gaurkotasuneko gaiak jorratuko dituzte martxoaren 11 eta 12an. Martxoan 11 eta 12an taularatuko diren obretan, humoretik, dantzatik, klaunetik ere asko duten ikuskizunak ikusten izango ditugu, eta esaterako larunbat goizean, bertan abiatuko baita, jaialdia, emanaldi bikoitzarekin, goizeko 10:00 ordu batetara bitartean, Kalakabat eta kolektibo Montreskoren antzeslan ibiltaria estreinatuko dira, ia eguraldia lagun dugun ibiltarietarako beharrezkoa izaten baita, Zapardiel ibaiaren aintzinako ibilgunetik egingo dute antzeslana kasu honetan. Eta arratsaldeko
sortzietan input konpainiak elarte deno zer lana taularatuko du. Eta, bueno, kasu honetan, mendekotasunaren bizipenari buruzko istorio bat ikusiko dugu. Gorputzaren bitartezko bidaia bat da, edo gorputz bidaia bat, eta gainera ondoren artistek eta zendari publikoarekin solasaldia izango dute. Martxoaren 12an aldiz, igandean, arratsaldeko 7etan, Maria Andres konpainiak Fragil lana aurkeztuko du. Giza hauskortasunari buruzko pieza dela diote antolatzaileek, erori eta jaiki zelan azkenean dinamika horietan sortzen diren ere ametsak, sortzen diren jolasak, eta horren inguruan ere barre eginaraztea lortuko dutela uste dut. Hori da, artisten hitzetan gutienez helburuetako bat. Hortaz, gaurkotasuneko gaiak, humoretik, dantzatik eta klaunetik, sortuak eta landuak, ikuskizunetarako sarrerak eta informazioa, bertan eskuragarri duzue salabaratza.com web orrialdean. Eta asteburuaz gabiltzala, Gasteiztik Bilbora, Hiriburu Bizkaitarretik ibiliko da Gabriel Aresti larun batean, okerrez banabil? Bai, zuzen, ari zara, Gabriel Aresti gogoratzeko egun osoko egitaraua prestatu dute Bilbon Loraldia Festivalaren barnean. Hain zuzen, Bilbon dabil Gabriel Aresti jarri diote izena egun osoko egitarau honi, eta Loraldia Festivalaren 9. edizio honetan Gabriel Aresti idazle eta poetaren lana gogora ekarrena izan dute. Orduan goizean, larumat goizean, itsasontzian ibilbide gidatu bat antolatu dute, Ibai Zabale itsasadarrean zehar, Bilbo Boats ontzian, Arestiren leku eta erreferentzien bila arituko dira. Azkenean, abia puntua poetaren etxetik oso hurbil egongo dela antolatzaileek azaldu dute, eta hortik ja hasiko da bidaia. Eguerdian, kafe antzokian Baskari ikuskizuna egiteko eta ikusteko aukera izango da, ze jateaz gain, hainbat idazle, antzerkigile, kantarik eta bertsolarik hartuko dute parte, eta tarte horretan adibidez Mikel Martínez aktoreak antzeslan labur bat eskainiko du, Zaldia Behorrarekin ipuina, bere garaian Arestik itzulitakoa, eta Aire Aizpek ere hartuko dute parte kantuan. Eta bestalde, Miren Amuriztak eta Inez Osinagak Arestiren kopletan dezanga egingo dute, eta Baskariari amaiera emateko bertaratutako guztiek elkarrekin kantatuko dituzte Arestik sortutako hitzak, eta azkenean euskal musikari ugarik ere musikatu dituztenak eta erabil dituztenak euren sormeneta. Eta bukatzeko iluntzean Otzarkoagako auzora egingo dute saltoa, bidaia honetan, Jainkoa Jaiosten Otzarkoagan ipuina idatzi zuen idazle bilbotarrak, eta horregaitik igoko dira Bilboko auzo honetara, eta Arestiren iruditeria Otzarkoagak ere, Otzarkoagako auzoak garrantzen da izan zuelako. Bertan, arte bizualen bidez, sormen berritzaile bat eskainiko duten, Nerea Lizarralde eta Maider Cárdenas izango dira bertan aktore, eta 15 minututako arte bizualetako pieza txiki bat eskainiko da Otzarkoagoatik abiatuta, bi gazte Bilbon zehar ibiliko dira, lehengo eta oraingo hiria izan da mintzagai eta Bilbori buruzko gogo eta bat abiaraziz edo eskainiz Arestiren begirada kontuan izan. Arestik larumatean eta horrez gain bukatzeko labur bada ere idazketa edizioa eta irakurketa izango ditu ardatz Gutun Zuria jaialdiak martxoaren 28tik aurrera, zer berri dakar aurtengo edizioak? Hori da, dagoeneko ireki dute sarrerak hartzeko aukera, horregaitik komentatu nahi genuen, martxoaren 28tik hasita apirilaren batera bitartean, aste horretan egingo da Londigian, idatzi, editatu, irakurri, lelopean egingo da aurten Gutun Zuria Bilboko letren nazioarteko jaialdia, eta literatura sortzeko, komunikatzeko eta konsumitzeko modu berriak islatu nahi ditu oraingoan jaialdiak. Bertan literatura prozesua ondo ezagutzen egileak izango ditugu, esate baterako, egungo narratibako ahots berriak, edo Sara Torres, Leire Bilbao, euskal literaturaren panorama irudikatzen duten Katizagirre eta Eider Rodrigo bezalako egileak izango ditugu. Eta aurreneko solasaldi batzuk aipatzearren, martxoaren 30ean solasaldia egongo da Usua Paola Irene Pujadas eta Beñat Sarasolarekin, arratsaldeko 5:00 eta apirilaren batean ezaterako Eider Rodriguez eta Katiza Agirre ibiliko dira, biak bastida aretoan gainera, batzuetan elkarrizketak izango dira, hori bestatzean solasaldiak eta baina beste batzuetan idazketari eta irakurketari musika ere gehituko zaizkie, eta esaterako Iban Zaldua idazlearen eta Miren Narbaiza abeslariaren arteko
topaketa musikatuaz disfrutatzeko aukera ere izango dugu. Hainbat formatutako 30 jarduera baino gehiago egingo dira aste horretan zehar Alondegian. Beraz, interesa izan ez gero, sarrera salgai dituzue dagoeneko gutunzuria.askunazentro.eus informazio webgun hone horretan, eta bestela Alondegian bertan baita ere hartu ditzakezu sarrera. Ondo da Irati, honekin hemen utzi behar dugu konexioa, aipatutako denak apuntatuta, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zeuri, bai, hurrengora arte. Eta honekin iritsik gurean gaur magazinaren azken partera, eta jarraian eguneko solasaldiari ekingo diogu, beraz ez zaitezte urruti joan. Uholdeak proiektua, izenak esaten duen bezala, uholdeen inguruan hitz egiten du. Pasaen urtean, Justonia Atarrabian egon bizitzen, eta oso gertutik bizi izan nituen Atarrabiako uholdeak. Orduan, momentu horretan hasi nintzen pentsatzen ideia polita izango litzatekela uholdeen gaian zentratzea, nire proiektu artistiko hasteko. Nire honjatzen benetan, momentu hori non arazo bat daukazun eta konpondu behar duzun. Landa eremuan izatea niretzako normala izan da, ze hemengoa gara, tailerra hemen dago, herri txiki batean, orduan ez diogu atentzio asko jarri, joan den urterate, deskubritu genuela landa eremuetan ari direla gauza asko mugitzen. Ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako gaur ditut hemen nirekin hitz egiteko prest Marisa Barrena eta Ibon Beñik ongi etorri, bioi. Eta hasteko batzoko egunera begira jarriko gara, martxoaren 8 errepasoa badugu, beraz ikusiko dugu eta helduko diogu eztabaidari. Olatu morea inoiz baino indartsuago ikusi da Euskal Herri osoan. Kalean borroka feministarako aldarriak 4 haizetara zabaldu dituzte. Eta horrekin batera, zaintza erdegunen jarri dute denon eskubidea dela ulertuta. Zaintza sistema publiko komunitario baten alde eginez eta sektoreko langileen lan baldintza duinak eskatuz. Martxoaren 8tik abiatuta mugimendu feministak greba orokor batera deitu du. Ez dugu promesa huts gehiagorik nahi. Ez da gure diskurtsoaren kaptazio gehiagorik nahi ere. Zaintzarako eskubide unibertsala exigitzen dugu, eta zaintza horiek negozio izateari ustea. Eta greba guretzako bada tresna bat, bada langilontzako tresna bat, greba hori feminismotik berrindartzea, berre irakurtzea importantea da, garrantzitsua da, eta zentzu horretan bagoaz, bide hori eraikitzen prozesu honetan. Zaintza eredua eraldatzeko beharra aldarrikatzeko eguna izan zen martxoaren 8koa, eta milaka herritarrek kaleak hartu zituzten. Instituzioek eta sindikatuek ere bat egin zuten mugimendu feministak deitutako mobilizazioekin. Goizean alaberrela sindikatuak Bilbon egin zuen manifestazioa, zaintza zerbitzu publikoetan izandako murrizketak salatu zituzten. Eta zaintza lan horiek gainera, aldarrikatzen dugu, partekatu behar direla, inkluso eremu ez profesionalizatuetan, ez?
Hortaz, zaintza sistema publiko doan duin eta kalitatezkoa aldarrikatzen du elak. Aldiz Lab sindikatua Euskal Herriko hiriburu nagusietan kontzentratu zen. Bizkaiko Foru Aldundiaren aurrean eta Sabin Etxaren aurretik igarotzen ertzaintza oldartu zitzaien. Ostera Donostian ere tentsiuna sortu zen. Sindikatuak idatzi bat helarazina izan zion Aldundiari, baina sarrera ukatu zieten. Eta gure ustez zaintza denok jaioganetik ezinbestez behar dugun zerbait izanik eta gizarte hau sostengatzeko ezinbesteko zerbitzu bat eta beharra izanik, gure ustez horrelako funtsezko eskubideak bermatuak izan barko lieke. Bestalde pentsiodunek ere bat egin zuten mobilizazioekin. Euskal Herrian 1.000 eurotik beherako pentsioak dituzten emakumeak 200.000 baino gehiago direla nabarmendu dute, eta milaka eta milaka direla 700 eurora iristen ez direnak. Zainketa lanak partekatuak izan behar direla ere esan dute, eta horretarako sistema bat aldarrikatu. Zaintzan eredua bultzatzen nahi diana da, guk hor, bai gure hilobei, bai gure kideei eta deno zaintzea, ez? Baina ikusten dugu, konpartitutu behar degula. Zaintzaren sektoran lan egiten duten gehiena gainera emakume migratzaileak dira, eta horien egoera are larriagoa dela salatuz, mugimendu feministak eta sosa arrazismoak atzerritartasun lega indargabetzea eta pertsona guztien erregularizazioa eskatu dute. Las mujeres migradas existimos, que las mujeres migradas, aunque no puedan salir, sobre todo las mujeres que se dedican a los cuidados, al trabajo interno, no puedan salir a manifestarse, nosotras estamos aquí para hablar por ellas, porque existen toda un marco legal, que es la ley de extranjería, que les impide regularizarse. Eta nola ez ezin ahaztu horrelako egun garrantzitsu batean preso dauden emakumeak. Euskal emakume presoek jasaten duten zigor hirukoitza salatu dute Iruñean. Emakume presoak izateagatik urte luzeetan are bakartuago eta are urrunduago egon izan dira. Sistema patriarkalaren adierazle garbinetakoa den kartzela sisteman zigor kruderago bat jasanik. Honetaz gain, Euskal emakume presoak ere zigor gehigarria dute, salbuespenezko espetxe politika. Honen ondorioz eta emakumeentzako izendatua dauden espetxeen eskasia dela eta Euskal emakume presoen egunerokoa gizonezkoena baina zailagoa da. Argi dago oraindik egiteko asko dagoela, baina herria borroka feministarako prest agertu da. Pausoz pauso gizarte berdintxago baterako bidean. Tira ez, askorako eman zuen atzoko egunak, askorako emango du oraindik, ala ere ez, bada hor titular bat greba orokorrarena, ez da, nola iristen diozue horri? Nik egia esan, lehenengo zentzuruenean, grebak beti sortzen duten gogoa eta beldurra bai, ez? Edo ez dakite ondo irtengo den, ez den. Baina, nik atzo ikusi nuena izan zen, pausa bat aurrera, ez da, ikusi nuen, esate baterako greba orokorra, ez bakarrik greba orokorrara, deia. Ikusi nuen, zegoela hor antolaketa bat, eta ez dakiz zelan esan, pixka bat horren inguruko lantze bat, ez? Gure herrian atzo manifestazio aurretik, Durangon esate baterako manifestazio aurretik, horria banatu ziren, esku horria banatu ziren, esku horri horietan deia egiten zen, beste asamble bat egiteko, eguna jarrita, ordua jarrita, eta gonbidapen, esango nuke, amable bat egin zela, herritarrei amable bat egin zitzaiela, eta nik uste dut, greba orokor hori antolatzen joatea, eta kontzientzia hartzen joatea, ez? Askotan hitz egin dugu, zaintza erdigunean, aspaldi izan dugu, eta batzuetan esan ere egin dut, ez? Baina zer da? Eta nik uste dute, dinamika honek lagunduko digula gauzak zehazten, edo ikusten, eta taldean pixka bat aztertzen, eta bakoitzak bere ikuspuntutik, ez da berdina, gazte batek ze zaintza mota, edo guraso batek ze zaintza mota aurrikusten duen, edo egiten duen, edo esate baterako, adineko emakumeok egiten dugun zaintza, ez? Adineko emakumeok, zaindu izan ditugu gure umeak, gero orain zaintzen ditugu gure umeen umeak, zaintzen ditugu askotan senarrak, askotan gu baino nagusiagoa direlako, eta zaintzen ditugu gure gurasoak ere, ez? Orduan, adineko emakumeok larritasun handia dugu, nok zaindukote gaitugu, ez? Hori da, orain arte agian ez dugu hain argi ikusi.
zaintza erdigunean esaten genuen, eta, bagen biltzan munduan, ez? Baina, nik uste dut, azken boladan, dagoen giroagatik eta egin den lanketagatik, sartu garela pixka bat horrez, gunok zainduko gaitu. Eta gure erretiroarekin, gure pentsioarekin, naiz eta batzuetan duina izan, ez zaigu helduko zaharretxean residentzia ordaintzeko, hori da kontuak egiten, ez zaigu helduko. Eta etxean norbait kontratatzen badugu, behintzat baldintza duinetan kontratatu nahi badugu, guri ez zaigu helduko ordaintzeko. Eta orduan hor gu keskatuta beretan, keskatzen da zigara, ez? Orain arte, agian burruntxoago ikusten genuen otsoa, baina orain urteak aurrera doazela, kezkan dia dugu. Bai ez, baina kezka hori da geroz eta gizartean jendartean, geroz eta jende gehiagok bat egiten du horrekin. Bai, eta gainera, eztabaidaren zentroan bihurtzera inoko impulso herritar bat badago, ez? Eta hor batez ere, nabaria da, mugimendu feministak urtetan egindako lanari esker dela, ez? Besteak beste, bestela, Marisak plantatu dituen hainbat elementu berriro ere, ez? Dikotomia batean plantatuko liatezkelako, ez? Zapalketaren egiturazko egoeraren ondorio, ez? Publikotasunetik desagertzen den elementu bada, pribatasunean geratzen da, pribatasunak emakumeren bizkar geratzen da, eta beraz, modu individual batean, norberaren ahalmen aukeren beharren arabera, konponbide individual baten beharra, ez? Eta egiturazkoari ez erreparatzea, ez? Mugimendu feministak urtetan egin duen lanari esker, erdigunean jartzeak eztabaida bera, bere konplexotasun tarista guztiekin, ekartzen duena baia batean baitere da, nola baitere, eztabaida sozialaren, politiko, instituzional, kulturalen, noaiteko, ez? Zentroan kokatzeak, ez? Eta horre maila batean, jartzen gaitu guztiok ataka batean. Evidentemente, atakaren noiteko ez, modu ezberdintan jarriko gaitu, baina ataka kolektibo baten logikan jartzen gaitu, ez? Eta martxoaren 8an ikustot horren noiteko ez, visualizazio bat bihurtu da, ez? Batez ere, aldarrikapenak baitere, horra aipatu izan da, ez? Aurrera pausu bat ja markatzen du, noiteko hortzimu bat plantatzen du, baina zei izaera edo zei ezaguarrekin plantatzen du eren ikusto garrantzitsua dela, ez? Tresna gisa aipatu da, ez? Hemen aipatzen da moduan, eta eratze prozesu baten logikan planteatzen da, ez? Hau da, joango dana eraikitzen, joango dana gehitzen, joango dana hobetzen, ez? Eta horrek maila batean, bai eztabaida eta erronkari, baskoz ere modu partekatu eta eraginkor batean hiltzeko berme bat bihurtuko da, ez? Eta hori nola baitere, mugimendu feministaren noiteko bestelako marka bat edo ikur bat ere bada, egiteko moduak ere badaukala garrantzia helburura heltzerako momentuan, ez? Nik hor, badaude nik uste dut pare bat elementu nahiko adierazgarriak badirenak, ez? Eta daude oso lotua baitere gaur egunen bizi dugun testuingurekin, ze, karo, testuingurua oso lotua dagoelako eta egiturazko zapalketek eta aferek maile batean lotura bat badaukatelako, ez? Kapitalismoaren krisien azelerazioak dauko noiteko aurpegi bat ere bada, zaintzerena, baina beste batzuk deituen moduan eta elkarlotua daudenak, ez? Aipatu dozun, pentsioena, afera ekonomikoa eta barraz aratago. Azken baten, zaintza negozioa delako momentu honetan, hor dago nik uste dute kakoa, ez? Negozioa den aldetik, gu helduko gara hor, sistemak negozio bihurtu du, eta orduan horregatik dira hain garestiak ordaindu beharrekoak. Eta horreri gehitzen jako baitere ez, logika horreri erreparatzeko edo noitere, iraulketa baterako, arlo publikoak ze funtzio paper bete beharko lukeen inguruko eztabaida, ez? Oso lotua dagoena, baina gero, publikotasunak zer noiteko ez, funtzio bete beharko lukeen, ez? Zelan bermatzen ditugun, politika publiko, feministarantzko bideak edo egitea. Eta horre maila batean bermeak bermatu, justizian eta parekitasunan horreturiko nahiteko norabide bati heltzeko, ez? Eta batez ere lehen aipatu dugun dikotomia gainditzeko elementua bihurtzen dalako, ez? Eta zaintza sistema publiko komunitario nahiteko elementuak hor daukoan impulso baitere, herritar horreri baitere, erdigunean jarri ez gero, daude osagai oso potente batzuek, benetan, eraldaketa bide bati bidea emoteko, ez? Eta nik hor, atzo batez ere, aldarrikapen batzuek edo gogoeta batzuek ikustu baitere ja, pista batzuk emoten dizkigu norberan nola kokatu horretan, ez? Sistema bere inpugnatzen duelako, ez? Batez ere lanaren sexu banaketa eraberako salaketa erabakigarri bat dagoelako, gaur egun emakume dituzten baldintza materiali begireko, ez?
noiteko problematikari erreparatu behar zaio, eta politika publiko horrek zelan hori babestu, eta batez ere, zaintza eskubidearen, lehen justo Marisak deskribatzen zuen, universalizazioaz hitz egiten da, ez? Orduen, horre maila batean ja badoa forma bat hartzen, hitz egiten dugun kontzeptu orokor horretatik zeri buruz hitz egiten dugun, ez? Eta hor, nik uste dut, nahiko eztabaida potente badala eta heldu beharko dutzeguna. Eta zenukete erakunde politikoak eurak prest daudela, ez? Honi heltzeko? Bueno, gaurko egunkari irakurtzen badugu, esaten dute, gehitu egingo dituztela diru laguntzak, baina diru laguntzak gehitzea bermatzen du sistema aldaketa. Hori da kontu, ez? Orain ere diru laguntzak egon badaude, baina diru laguntza horiekin esan du lehen, ez da heltzen. Diru laguntzak eta solpentsioarekin ere ez da heltzen. Gero sistema, zaintza duin bat izateko, ez? Orduan, zerbait egin beharko dut, edo, nik uste du mugitzen bagara, lortuko dugula zerbait, ez? Horren, zeran, itxaropenean mugituko gara, eta nik uste dut prozesuak berak, greba orokorrerako prozesu antolak eta berak, asko irakatsiko digula edo erakutsiko digula, ez? Eta, gizonok ere parte hartuko duzue, horretan seguri gaude, baina azkenean, lehen esan dudan bezala, zamarik handiena, motxilarik handiena emakumeok daramagu oraindik, bai, badakit ez dela gauza bera, orain dela urteetako egoera eta oraingoa, ez? Baina hala ere, atzo banatu genituen urrietan jarri genuen, zenbat ordu dedikatzen dizkioten bataz beste gizonek zaintzari edo etxeari, eta zenbat emakumeok, ez? Orduan, eta gero badaude beste lan batzuk ere, esate baterako haurtzaindegietan emakumeek egiten dute lan, eta residentzietan, eta zenbait tokitan emakumeak egiten dute zaintza lan hori. Eta orduan, hor badago zer aztertu. Nik uste dut, nik itxaropen, ez dakit, badaukat itxaropena, atzoko aldarrietan gero sindikatuak ere parte hartu zenuten, eta ez dakit, beste aldaketa bat badago, ez? Urteak eraman ditugu esan, ez? Zaintza erdigunean, eta orain, gaude, ja zer, erdigunea ez dakigunean dagoen, baina galde behintzat gabeziak detektatzen, ez? Eta nik uste dut, hori, egiten baditugu asambledak edo proposatu diren bideak, hor atarako direla, ez? Bakotxak esango dugu gu nola gauden eta non gauden eta zer nahi dugun eta zer behar dugun, ez? Eta, nik esaten du, nik optimista naiz, egia esan. Baina gogoratzen atzo ikusi nuen sare sozialetan eta horrek bere mantzidan postasun pizka bat, ez? 1917an, aspaldi, emakumeek egin zuten greba, San Petersburgon, eta lehenengo emakume talde batek egin zuen, baina gero herritarrak horra txiki ziren, eta gero hortik piztu zen iraultza, ez? Orduan, batzuetan nik uste dut emakumen, gure ez, handikeria badi, baina gure movimentuak sor dezakela gero inguru bat, edo, nikola pentsatzen dut, ez? Nik uste dut ukazina dara, eta erakundeak, instituzioak eta barra mugiaraziko direla batez ere impultso herritar horren ondorioz, eta historikoki mugimendu feministak eusan duen oeteko ekarrera baitere, gure privilegioak kolokan jartzeko gaitasunik ez dugun einean, nobaitere, koloka hori baitere, impulso horren bitartez gauzatzeko, ez? Eta egia da, horrari egitu behar zaio baitere, Euskal Herrire dagokionean, ganera, estatu baliabiderik ez dauzkagula. Eta orduan baitere ez, egon daitezkeen problematika estrukturalei erantzuteko baitere, tresnen falta daukagula. Eta horreri, nola baitere, agerikoan geratzen da baitere, gure jendartearen eraldaketarako edo hobekuntzarako edo duin bizitzeko aukerei, baliabide faltek zer motako ondorioak ekartzen dituen, ez? Eta horreri maila batean ikuste dut, agerikoa dana da, nahiz eta horrelako mugarretan, hitze politak beti sortuko direla, gogoratzen bazara aurrekoan ongi hitz egiten hemen jai eguna antolatzearen aukera esboratu zala, batzo erakutsi zuena borroka egun baten barruan jaiak ere zentzua daukola, baina borroka egunaren zentzua galdu gabe. Eta nik uste dut mugimendu feministak beste behin ere erakutsi die instituzioei zer dan martxoaren 8 antolatzea, borrokatzea, horren barruan ospatzea, baina batez ere hortzi mugaten bitartez garatzea. Eta nik uste hori baitere eredugarria da.
Ados nago, aldarrikapena, nik uste dut oraindik hor egon behar duela, ze badeukagu zer aldarrikatu, eta zu dinosu bezala, jai giro hori ere, sortzen bada, eta antolatzen badugu, ondo, ez? Ikusi ditut, adibidez, Zarauzko emakumeek antolatu zuten dantza bat, eskutik helduta, hainbeste emakume, eta hor sentitu behar duzun, aizpatasuna, hor sentitu behar duzun energia hor, ez? Irudikatu dut, ez dakit, ez? Nire buruan han ikusi dut plazan, ez? Eta iruditu zait, hori jai giroa, musikari bat zegoen, baina aldarrikapenen barruan, baliatu zuten bai dantza, bai musika, aldarrikapena kokatzeko, ez? Edo beste toki batzuetan egin dituzte bertsoak, edo egin dituzte poemak, edo koplak, edo kantatuta. Hori ondo dago nik uste dut, ez? Baina aldarrikapena ezin dugu, jarraitu behar dugu, ez daukagu beste remediorik uste dut. Eta diozuenaren aira, eta lehen Marisak justu aipatu du, ez? Berdintasun saietik batzoko egunaren arira, diru laguntzen iragarpen hori, eta egia da azken hilabetean behintzat, martxoaren sortzean baziru diela, mugimendu feministak bide bat hartzen zuela, eta gero ikusten genuen, instituzioetatik aipatu zu, ez? Martxoaren sortzea jai egun izendatzearena, baina azkenean, ez? Konturatu dira, kasu egin bertzaiola aldarrikapen nagusiari. Eta hor dago indarra, ez? Askotan, sozialki kontzientzia hori hartzeak eta alduntze prozesuek ekartzen dituzten noiteko emaitza horiek ondo, ez? Neurtzeak baita ekartzen duena, ez? Nor markatzen du agenda. Eta nor markatzen ditu aldarrikapenak. Eta nolakotasun, ez? Baten baitan. Eta hori argi dau, atzokoak mugimendu feminista markatu zuela eta besteek atzetik joan garela. Gero, ni feminista baina pensioduna ere nahi zen, ez? Nik uste dut pensionisten artean ere gai hau gero eta edatuago dagoela eta hitz egiten dugula edo dutela pentsiodunen bai bileretan eta hor honekak adibidez lan handi egiten du honetaz. Eta, ni egona izan naiz hitzaldi batean, orain martxoaren 8-aren arira antolatutakoan, eta ze datuak eman zituzten, ze datu kezkagarriak, ez? Baina dinat, pentsiodunen aldetik ere, jakina, gero eta hurbilago ikusten dugulako zaintza beharra, ez? Hori bebai, ez? Baina badagoela, kontzientzia hartze bat, eta informazioa biltzea, edatzea, eta, eta badeudela hor, bietan gaudenok, gainera hor beste kontu bat ere, ez, jarri du mai gainean mugimendu feministak berak, eta grebara begira baita ere, eta dela atzertartasun legea atzera botatzearena, ez? Eta hor mugimendu feministatik hori mai gainean jartzak ere badu garrantzi handia. Eta hor badaudelako, ez, justo azkeneko urtean batez ere, aurreko greba feministatik eta egin diren noiteko sinergiak, elkarlanak eta barraen noiteko ez, kristalizazio bat bihurtzen ari da, eta aldarrikapenek ze bateratasuna daukaten, ez? Ni atzo Gernikakoan egon nintzen, eta horra gertzen ziren, aldarrikapen ezberdinak, besteak beste hori ere ez, bazegoena, eta nolait ere irudikapen orokor bat eta bateratu bat ordezkatzen zuen, ez? Eta aldarrikapen batzuek oso kakotxen artean sektoralizatuak egon direnak, edo nolait ere sektore horretako subjektu horiei lotua baino ez direnak egon, ez? Nolait ere sinergia horien bitartez erdigunean jartzak ekartzen duen, ez? Lan prekarizazioaren ondorioak emakumeak pairatzen dute, emakume gazteek eta migrariek, eta nolait ere haien aldarrikapenek horregaz lotzeak baitere daukan garrantzia. Eta nolait ere, esan dezagun, hortik orokortasunera baitere heltzeko aukera moten dio, ez? Ze, karo, atzerritasun legediaren ingurukoa, badirudi guztiz deslotu egon ziktekela martxoaren 8ko aldarrikapenek, eta horrelakoak badirezte dute guztiz kontrakoa, ez? Bai. Eta gainera, hori batzu esaten dute, kanpotarrak edo atzerritarrak hartzen dituzue merkeagoa delako, baina merkeagoa delako, baina batzuetan jubilatu askok ez dutelako ordaintzeko, ez? Esan edut, ez dela nik uste dut aiek esplotazio batera jotzen dutela. Zarritan, ez heltzen ordaintzeko eta zaintza, horregatik esaten dut, zaintza duin bateran joan behar dugula, eta hor, atzerritarrak edo bertokoak, dinote, izan ditzatela, lan egin dezatela, baldintza duinetan, bai ordutegia, bai kontratuak, bai bestelakoak. Baina gaur egungo egoeran, ezinezkoa da. Ezinezkoa da. Aldundiek eta ematen duten diru apurrarekin nola ordaindu. Orduan, sistema bera irauli behar da, uste dut.
Bai, ez, da, gainera hori, lehen aipatutako diru laguntza horietatik aragoz izan ere ez, aldundietan adibidez, sar egoitzen kasua ez, aldundien gain gelditzen da, aldundia bakoitzak ere, politika ezberdinak jartzen ditu martzan, ez dago, ez, ez dakitagian Eusko Jaurlaritzak hartu beharko luke bere gain egoitzen afera, dirua aipatu duzu ere, ez, eta hor, askotan aipatzen da ez, zaintzaren demokratizazio bat ere ez, behar dugula. Bai, eta azken nik uste horregaitik ez, horrelako aldarrikapenek zentzu oso hartzen dute, unibertsalizazioak ekartzen duena zer da, ez? Zaintzaren demokratizaziorako bitartekoa izan beharko izateken egitura instituzional bat beharko genukela, ez? Eta, evidentemente, horrek paper fundamental bat betetzen du, baina ez bakarra, ez? Hor badaude bestelako sektore batzuek baitere, elkarlan edo sinergia horietan baitere subjektu oso interesgarria direzenak, ez? Sindikatuek adibidez, foko hor jarri izan dute atzo baitere goizean, eta ikusi dugu baitere nola aldartu izan zaien. Maila batean, aldarrikapen horrek interpelazio zuzen bat ekartzen duena erantzunkizun politikoa duenarekiko, eta horren maila batean kontrarrestatze bat egin errepresioaren bitartez. Horren maila batean adierazten du, benetan, sistemen igualketaren beharra, eta talka non dagoen, eta zaintza demokratikoa versus ze zaintza motaren artean zelakoa dagoen. Eta horrek, eztabaida pilpilen jartzen du, eta aldi berdinean aferari heltzeko beharra daukogu. Eta horreri nik uste dut, mugimendu feminista markatzen ari duenaren vanguardia izaera horreri, heldu beharreako eta askuria jaso beharko dugu. Bai, eta fitxa mugitu behar duena, mugitu beharko du, ez? Bai, erakundeetatik zuk aipatu duzuna, ez? Horre asko azpimarratzen dute, ez? Aldundien artean ere dagoen koordinaziorik eza, ez? Aldundi bakoitzak bere funtzionamentua dauka, ez dut uste bat beste baino bea denik, baina, beno. Eta gero, lehen aipatu dut presioa, ez da? Zarretzen edo erresidentzien presioa, baina presioa ez gain, ze baldintzatan lan egiten dutan hango langileek, 10 minutu persona bakotxa hartatzeko. Orduan, gero, 10 minututan ezin dizu hartatu. Orduan, batzuk hango zaintzaile batzuk gaixorik amaitzen dute. Gaixorik amaitzen dute ikusten dutelako ezin dutela hartatu handagoen egoiliarra, eta hainbeste ordainduta gainera, ez? Eta goratu behar du gainera, nondik gatozen, ez? Pandemia batetatik gatozela. Ja da, fase oso bortitz baten testu inguruan kokatzen dugula, ez? Beraz, horri areagotu zaio. Areagotu, bai. Pentsatzen genuen pandemia eta gero bera egingo zuela purrataferak, baina... Baina ez dut uste askorik hobetu denik, azken baten zaintzaile kopuru bera da, uste dut, ez dela horrek gehitu, eta gero... Politika berai, berdinak. Baita. Bai, ez da, eta gero bada, justo martxoaren 7an, Espainiako Kongresuan saioa izan zen ere ez, justo martxoaren 8 atarian, eta justu emakumen eskubidez hainbat gai jorratu ziren bertan, eta hor batetik bada parekidetasunaren legea sustatzeko asmo hori, eta bestetik bai ez da, bai ez legea ez, eta honekin, hau justu izan da agian, azken hilabetetan, eztabaida handiena piztu dena, eta azkenean iritsi da erreforma, PSOE, Vox, PP, eta EAJaren partetik ere ez, zer mugitzen dizuez zuei ez, alako emakumeen gain hartzeko erabakiak, apurate eskumaren bueltako alako bloke batek ez, aurrera ateratzen. Gainera, degarria eta mingarria eta tamalgarria da, justu hori gainera, apropos egin da ere, martxoaren 7an izatea ez da. Martxoaren 8aren bezperan dago denean, gure kezkekin, gure aldarrikapenekin edo buun ez, kriston kolpea dela ez. Eta nik uste dut tamalgarria dela, agintean dauden alderdiak, ez izatea gaitasuna akordu bat erailtzeko, horra joan gabe, horra joan aurretik, ez? Nik ez dut ulertzen hori, ez? Eta aurrerako ja izan ziteken lege bat, moztuta geratu dela. Eta horrek gainera sortu duen giroa, feminismo giro batzutan, sortu duen azerrea, sortu duen egonezina, sortu duen, ez du aurreratu, eta ez diogu mesederik egin, edo feminista asko, ez dakit, baztertuta sentitu dira, edo haien, ez dakit zelan esan, aholkuak edo ekarpenak guzti dute ez dira kontuan izan, batez ere betiko feministak, ez? Feminista zaharrek esango genuk, ez?
Eta, bueno, uste dute, hori, penagarri izan dela, eta ez dakite bueltarik izango duen, esaten dute, edo, bueno, EAJak alde batetik eman zuen botua, gure alderditar etorrita, ez da, bildu bestetik, bitxi izan da, biek esaten dutela ukituak behar direla, ez da? Eta nik esaten dut, ukituak behar badira, segatik ez dira ukitu horiek egin ba, ez? Eta, bueno, ni lege kontuetan zeroa naiz ez dakite, lege kontuetan, baina ukitua behar badira, arrakala badaude zergatik ez dira arrakala horiek horretara heldu horretik konpondu. Horrekin egin duguna, edo egin dena da, eskuina auspotu, izugarri auspotu, atzaparrak horrela kutsi ditu, eta bosta sola saionik uste dute murrizketak eta bar, baina, bueno, horiek, horre, nagusitu egin dira, eta emakumeon kaltetan. Hola nik usten dut. Agertu da hori, mugimendu feminista gauza bat eskatu, eta gero bestelako, aurrera gausak ematen zailtzala, eta horrekin posik egon, eta aldi berean, zaplasteko. Bai, nik saiatuko naz, alde positibo bat gutxinez maigaineatze, eta badala, lehen heldu diogun, eta da. Legegintzaldi honetan, beste gauz askoen artean, Madrileko testuinguruan, oso lege potente eta zentraletariko bat bada, eta horren atzean dagoena, gai zentraletaz, eztabaida zentralak emon izan direla, eta honek hori pultsatu izan du, Eta nik uste hori bere baitan adierazgarria da, lehen hitz egin izan dugunen ikuspegitik, Eta bigarrenik, inkluso, anekdotiko izan daiteke edo metaforiko, simbolikoa, baina badauko bere esangura, Baietz zoilik da baietz ez izenez, esan dezagun, ezagutzen dugu, eta maila batean, hori bai izan da, emakumeak eta mugimendu feministak urteetan aldarrikatzen duten noiteko lelo bat, Eta maila batean, adierazten du, horrek dauko noiteko impronta, Hori da maila batean daukagun noiteko testuinguru bat, baina, bigarrena daukaguna da, tamalgarria dan bestelako elementu bat, eta dala, oso logika partidistetan ulertzen ari dela eztabaida bera, Osea, eztabaida berak, zentroan eukitzeak eta zer determintan kokatzeak aberazgarri izan daiteken zerbait da, eta beharrezkoa dan zerbait da, baina aldi berdinean jukutri logikan kokatzen da. Eta batez ere, eskerraren ikuspegitik, eskerra modu ezberdinetan ulertuta, dauden oiteko joerak, Dala, batetik, nor kapitalizatu legedia, politikoki, eta elektoralki nagusiki, ezin dugu ahaztu hauteskunde ziklo testu inguru baten aurkitzen garela, municipalak eta gero orokorrak batez ere, eta gero nor kapitalizatzen duen arabera, nori desgastatu, edo nor kaltetu. Eta termino horietan kokatu ez geroan, lehen Marisako zondo aipatu den moduan, eskerrak horrelako terminoetan plantatu ez gero eztabaida, hemen argi dagoena da, iribazle ateratzen dena da, eskuin muturrena, eskuin rantzuena, eta horrek ateratzen dituz redito politikorik eta elektorik handienak. Horrek zer pentsarazi eman beharko lioke. Eta gero, justo nik banator, Marisak aipatu duena, ja funtseskoari helduta, Eta bada, nagusiki behintzat deklarazioetan argi dagoena da, legedi honek daukan garrantzia zaratau, hobekuntza batzuk beharrezkoa lituzkela. Eta adostasun parlamentario esan dezagun, adierazi dute. Beraz, adostasunetarako aukerarik badaude, adostasunez, hobekuntzetarako aukerarik badaude, adostasunak bilatu behar dira, eta hortik abiatu beharko litzateke. Hori da, fundamentala izan beharko liteken elementu bat, Eta gero, nitzako, askotan, elementu guzti hauek blaitzen dute edo izkutatzen dute, benetan, fundamentoa edukitan dagoena. Eta hemen zer da? Eta da, gaur egun dagoen, edo legedi aurreti arte dagoen marko legalak ez du gaur egun bermatzen emakumezkoaren onespena erdigunean jartzeak. Eta horren beharra badago. Eta arduen, onespenaragaz, esan nahi duguna da, emakumearen hitza, emakumearen aitortza, emakumearen eskubideak, emakumearen noiteko onespen hori erdigunean jartzeak. Eta horretarako bereki beharko litzateken arkitektura juridiko politiko oso bat. Eta eztabaida hor kokatu beharrean nola egiten dugun, edo nola egiten duten, benetan hori erdigunean jartzeak, beste hainontzeko guztiek zipristentzen dute Eta hori maila batean oso kaltegarria da. Legedi honek norabide honean apuntatzen du gaur eguneko beharra irantzuteko? Bai. Hobekuntzetarako adostasun sozial eta instituzionalak egon daitezke? Bai. Hori da orduen joko zelaia.
eta aldiz beste parametro batzuten kokatzen ari da, askoz ere kaltegarri edoanak eta desitxueten dutenak inkluso legediaren egiteko impulsoa bera, ez? Zer, hartu behar dugu, legedi honek maila batean gaur egun dagoen errealitate bat, utxune bat, irtzelezko zapalketa bat, konponbidean jartzeko bitarteko bat izan daiteke. Hori da eztabaidaren parametroak, eta hori ezin dugu desitxuratu, ez? Eta horre beste eztabaida edo, ez, lege proposamena bazen parekitasunarena, ez, positiboa badela, ez, bintzat adako neurriak martxan jartzea alare, egia da, normalen ez direla egiten, ez dena, esan ez, kontrolak edo, ez, izan ez, dakit esaterako Euskal Autonomia Erkidegoan, eta Nafarroan ziurreni baita ere, ez, berdintasun planak sustatu behar dira enpresetan, baina batzutan ez dituzte betetzen, eta hala ere ez, diru laguntzak jasotzen jarraitzen dute. Bai, papela gana jasaten du, ez da? Baina gero realitatera pasatzen garena beste kontu bat gertatzen da. Eta nik uste duzuk aipatu duzu bezala, kontua dela bakotxak bere zerari sokari egin diot tira, alde batetik eta bestetik, euren errentagarritasunaren atzean, eta azkenean, esan duan bezala, emakumeon kaltetan, eta orduan, konponbidea badago, zergatik ez da konponbide hori egin, ez? Eta gero nik uste dut, lehen aipatu da moduan, betiko feministeri nik uste dut entzun behar dela betiko feministek zer esaten dute. Betiko adina sarrak, ez? Esan beharrean bakarrik, gaur sarrak trasnotxadas, eta esan duten bezala, ez? Feministas trasnotxadas. Feministas trasnotxadas izan gaitezke, baina feministak Irene Montero jaio aurretik, egote ginen kalean, egote ginen abortuaren legiaren alde, egote ginen banaketaren alde, gauza askoren alde, ez da? Bera jaio aurretik, orduan, gauza batzuetan, igual trasnotxadas izango gara edo, baina agian beste modu baten planteatuta lortu zitekeen arrakaloiek konpontzea. Baina gaur, bakotxa berean jartzen bada eta berea eta ez hola egingo dut eta ez dut ezer mugituko. Esaten badugu, penagarria da, baina hor geratu da, ez? Eta gero, aspaldi ikasi genuena, gaztetxotan ikasi genuena, indarko relazioa bekontu neuki behar dira, ez? Guk ikasi genuena erderaz, ez? La correlación de fuerzas, oso garrantzitsua zera. Eta, bueno, parlamentuko korrelazioa badakigu zein den, badakigu, orduan zurrere jokatu behar dugu, ez bakarrik tinko zurrere ibili behar dugu, tinko eta zurre ibili behar dugu uste dut. Eta pena da, Irene Monterok egin du ahalegin handi bat gauza lege aurrerakoi bat aurrera taratzeko, baina nik uste dut batzuetan ez duela jakin hori kudeatzen, iradutzen zaite. Bai, eta batez ere nik uste dut, evidentemente, bakotzak bere interesaren arabera jokatzen du, ez? Eta bultzatzen du, ez? Eta egia da hain zeharka, eta dakigunak, baita ere horrelako legedi batek, arrakalak eta ez dakit, sortaziko ditula asko, ez? Eta hor, ni banator, ez? Hor, badaude posizio batzuek eta aliantza batzuk oso garrantzitsuak edo badirela, ez? Eta eztabaidak orduen hartzen duzun posizioen araberan zen norabide hartzen duen baitere nahiko erabakigarria bihurtzen da, ez? Gentozen, esatetik, legedia erabat sukuna zenetik, gero hobekuntzaren beharra zegoela, badaude, prozesu harran baitere, egon dira, nik uste baitere zaila direzela kudeatzea, eta onartu behar dugu baitere, seguramente, bestelako injerentzia asko, lobby asko, jokabide asko ez dituztenak inongo aldaketarik nahi, posizio oso estanko batzuek, indarra berezia daukatela, eta hori baitere kontuan hartu behar dela, ez? Eta gero nik igual apunte pare bat, batetik, Euskal Alderdiek esan dezagun, ez? Elkarrekin Podemoseko sektoreak esan dezagun, bozkatu du Podemosen logikan, eta EH Bilduk eta PNVek edo EJak erabili izan duena, ez? Nik uste dut hor, badaude, elementu batzuek baina batean, norberaren posizioa baitere elikatzen dutenak, eta gerora agian, ez, jokabide batzuek ze posizioetan hartzen duzu Madrilen, maila batean gehiago zeure burua interpretatzen du, edo gutxiago Euskal Herriko panoraman, ez? Eta zuk lehen bardintasunen kontuagaz aipatu duzunaren logika da, klaro. Ez Euskal Herriko markoan kokatzen badugu, plantatu beharko genuke, hemen zenbat, zelakoak, berdintasun plana dauden, eta zemutako irisgartasun daukaten, zemutako inbertsio dago, eta barra. Eta eztabaida hori, maila batean, kakotxen artean, lehuntzen da apurtxu bat bestelako posizio batzuk hartu ez gero Madrilen, ez? Eta nik uste horre bai batean badauko horrekiko zerbait. Eta nik azkeneko apunte bat, eta justo lotua dagoela lenguari, ez?
Haitu, ze marko ezberdinen eztabaidak dauden, Estatu Espainol berean kokatzen gaituztenen parametro edo marko ezberdinetatik, ez? Euskal Herrian gaur egun zaintza sistema publiko komunitarien inguruko eztabaida bat sustatu da, zabaldu da eta indarra hartzen nahi du, eta maila batean baietze, soile da baietzen eztabaida horren bitartez, logika elektoral, desgaste, katramila askoren oiteko kontuak agertzen ari dira, ez? Eta nik uste dut hor, Euskal Herriko mugimendu feminista markaturiko markoaren garrantzia baita hor dago. Evidentemente, baietz soili da baietzez legediak eragingo gaitu eta eztabaida bat behar dugu, ez? Baina gure eztabaida propioak ere emon behar ditugu, ez? Eta horre maila batean, marko bakotzak duen garrantzien ikustu ageriko dela horrez. Bai, nik uste dut eztabaida horiek jarrituko dutela, hor dago, ez? Eta deno dugu horren interesa, horren berri edo ez dakit, ez? Noraino, baina deno gaudela horri implikatu, eta batez ere, entzuten dugunean, ez dakit, zigorrak murriztuko direla eta irtengo direla, hori, nutabarik guri emakume hori horrek beldurra ematen digu, ez? Beldurra sortzen digu, eta hori hor dago. Gero, hori hor dago, baina hori beste kontu bat da, hori hor dago, eta hori ezin dugu ekidin. Eta orduan, legea aurrerakoia izan den arren, edo aurrerakoitzat ikusten dugun arren, gero ikusten badugu emaitzak beste bide bat itidua zela, hor gaude, ez? Larritasunean gaude. Eta, jarraituko dugu, dudabari, jarraitu beharko dugu, eta zu dinosura Euskal Herriko marko horretan eztabaidatu beharko dugu, baina, azkenean erabakiak non hartuko dira, hori da beste historia bat, ez? Erabakiak guk ez ditugu hartuko. Eta Euskaldunoi eragiten diguten erabakiez, beste gobernura begira, Frantziara begira, ez? Den pentsionista ez hitzaiten ibili garela, justo atzotik aurrerako egunean urten da, ez? Zeran da, deliberioa edo nola azkenan eskuina lasaia hartu du, 62 urtetik, 64 urterako, ez? Artikulu hori babintzat bozkatu egin delako, eta alaxe izan delako printzipio batean, grebak aurrera jarraitzen du, ez? Bainera astonetan hasi zuten greba mugagabea. Nolako balorazio egiten duzu honetaz? Nik, goizean berria irakurri dut eta ezin nuen sinestu. Pentsatu dut txarto ulertu dudala, eta berriro irakurri dut azpimarratu egin dut, ez? Esan duzu boskatu, baina ez ziren boskatzera heldu, nik hemen ondo ulertu badut, 62-tik 64, ez da? Baina hemen esaten duen, artikulu horren eztabaida giroa berotu egin zen. 1.100 zuzenketa jarri zizkioten, eskerretik edo. Eta 100 senatari baino gehiagok hitz hartu zuten eskatzeko artikulu hori bertan bera usteko. Baina, eskerraren jarrera trabatzaile ikusita, senatuan inoiz egin ez den gauza bat egin zen. Senatuan, 38. artikulua erabiltzeko, ordura arte, inoiz erabili gabea. Eta horrenak aukera ematen zuen eztabaida bat eteteko. Eta baldin eta aztertzen ari diren legegai baten aurkako bi hitzaldi baziren. Hori da, antidemokratiko gorinik ez dakit egon daiteken ezer, ez? Ni pentsatu, baina ezin da izan. Eta artikulu horren bitartez, eskuinak eta zentro eskuinak lortu dute 1.100 zuzenketa bertan bera geratzea. Erabaki antidemokratikoa salatuta eskerriko senatari bilkura utzi eta kanpora geratu ziren, baina hori ezin da hori sinistu. Zelan... Ez da Frantziako gobernuak baino gehiagotan, ez? Baduela hori erabiltzeko ohitura. Artikula zeukaten, hori egin alizateko, hori jarri alizateko, ez da hori, ezin da sinistu. Gaina gure Frantzia batzuetan bentsatu du igual gu baino aurrerakoia direla, irekiagoa direla, demokratikoago dela, ez da, igual batxirekin bizi ginelako lehen, ez? Baina ezin da sinistu, bitan aurka joan zarelako, hirugarrenari ja esaio hitz egiten usten, hori hitzela da. Eta batez ere, aurre hartu, baliatu dituzten mekanismo instituzionalak, ez? Macronek plantatu duen noiteko, Macronek bere gobernuak eta elite poteretsuenek plantatu duten noiteko logikan edo norabidean kokarazteko jardun guztiez. Ez da baina saiestuz, bai orokorra eta bai partzialak, eta liberdien gero ere, esan da, gaztera esaten moduan, con autoridad y alevosía egin da gainera, ez? Porque egin dituzte horrelako jokabideak gauez eta kasi oso jokabide maltzurrekaz eta ez da bai demokratikori
baituz, ez? Porque azkenen erabat baiten dozulako, eta batez ere senatuaren bitartez baitzen badozu eztabaida, baitzen edizara baitere, zelan bait, eztabaida sozial edo hoien baitan ordezkatua diren jendarterena, ez? Eta hori, justo bere burua autodefinitzen duenean, kasi demokraziaren zehazka moduan, ez? Eta, klaro, hor dauena da, hori da maila batean dauena, baina, aldi berdian dauen bestelako elementua da, momentu honetan, eztabaida soziala pilpilian dagoela, gainera ez, igandera arteko tartea bat dago, eta noriteko denbora agortzen nahi da, presioa areagotzen nahi da, eta hor batez ere, ikustu daudela elementu batzuek, ez? Eta da, intersindikalak batez ere, ez? Modu batean agertuten bateratasuna, ez? Eta azkeneko asteetan areagotu dituztela mobilizazioak, atzokoa, ez? Baionan uste dute, bai, ez? Milaka lagun egon zirela eta bar, horren maila batean jartzen nahi du baitere, ze neurrian kokatzen ari dira sindikat, langilek batez ere, honek zelako galera eskatzen duen. Ikusteko dauena baitere da, Macronek bestelako reforma batzuek iragarzitu zenean, bestelako protesta modu batzuk sortu ziren, jaka horiak horren ondorio izan ziren, orduen, ez dakit ez, asteretan horrelako gehiagorik egongo bada, baina maila batean koska bat gorago baitere adirazteko modua izango litzateke, eta nik hor apuntetxo bat kokatuko nuke baitere Ipar Euskal Herrian azkeneko hilabetan batez ere emoten ari da noiteko mobilizazio zikloaren logikan kokatzea baitere ez, orain justo testu inguruetan denbotan eri da hori, baina apirilako badago etxebitzaren aferari erantzuteko mobilizazio jendetsu eta potente baten artikulazioa, gaur bertan egin da agerraldia, baina apirilaren 22ko baitere azterketak euskaraz hizkuntza eskubideak eta hezkuntza eskubidea bermatuteko aldarrikapena badago, epaiketak eta badaude baitere bakegileen ikuspegitik, hor badaude noraiteko, ez, mobilizazio ziklo oso baten logikan Ipar Euskal Herrian eko konbulso bat, ez, plantatzen nahi duena, ez, eta nora baitere horrek baitere atentzioa jartzen du, ze eztabaida maila eta zeran hiltzen aiakon eztabaida horreri. Eta nik uste dut, nahiko potentea datorrela baitere, ez? Udaberria Ipar Euskal Herrian, zentzu horretan. Bai, aipatu duzu Baionako atzo, eta gaur Donibaneran dute deia, Donibane Loitzunen, eta, espero dute jende asko egotea, eta baita, aipatu duzunantik, ikasleak batuko direla mobilizazio horretan. Zain dut ez da bakarrik langilea, baizik eta ikasleak, ez? Eta gero beste datu bat, iruditu zait deigarria, euneko 82ak geroan jarraitzea erabaki dutela, ez da? Hori asko da, Asko da, ni harrituta geratu naiz. Eta mobilizazioa hasi zenetik 8. greba eguna da gaurkoa, esaten du. Eta 8 egunetan, zu ni baino beto jakingo duzu zenbat gastatzen diren, greba asko egitea suportatu zait, eta badakit 8. egunean, hasten garela ja kontuak egiten, zenbat kobratuko dut hilabete honetan, Eta hor ere, beldur hori dauka, ezingo dugu ibizpairu, noiz arte iraun ali izango dugu greban, Hori da, euren, kezka normal edo zein langilerena, eta naiz eta mobilizatzeko gogoa izan, horrek kezkatzen du. Elan da guztiz, badirudi, pentsatzen ari direla estrategiak, nola eutxi grebari, Orduan, estrategia batzuk aztertzen eta ari badira, ez daude itxuan hor greban, Eta, niretzat hori garrantzitsua da, gero greba kutxa ere aipatzen dute, greba kutxa badagoela, ezin den egin izan direnak askotan sindikatuen bidez, Eta, niri hori egin zaite deigarria, estrategiak pentsatzen ari direla, beldur horren aurre egiteko, eta, hori da. Eta, gero emakumeen zerean atxolotu zuten martxoaren 8arekin ere, hori ere bada peusu bat, beste greba guztiekin eta beste aldarrikapen guztiekin batera, lortu eta emakumea joan ziren buruan, manifestazio buruan, grebalariekin batera, eta orduan hor badago, baina beste aldetik ikusten dugun jarrera antidemokratiko honek izua sortzen du, Baina indarra ikusten da, Ipar Euskal Herrian ikusten da indarra honetan, eta zuk aipatu dituzun beste mugimenduetan,
Izan lortzen ari dira ez, pentsioen bueltan bertan, beste sektore kasik guztiak ikusten, eta bertara batzen, eta aipatu dituzun beste mobilizazioetan ere ez, determinazioagatiko jarrera oso irmoa badute Ipar Euskal Herrian azken mobilizazio hauekin, gaina desobedientzia aldetik ez, ezberdinetan ikusi ditu gauzak aurrera egiten, eta gian ego aldera begira hori falta zaigo, ez dakit, ez? Esaterako gaur bertan pentsiodunek, Euskal Herriko pentsiodunek iragartzen zutenez, baragualdia eta itxialdia egingo dutela, 1.080 pentsioa lortze aldera, eta horren bueltan, ez? Baina, pentsiodunek bakarrik egingo dute. Badaude zantzu batzuk, ez? Logika horretan igual, badaudenak. Nik uste mugimendu feminista da, horren esponenterik argiena, baina badaude beste batzuk, ez? Orain dela aste batzuk bebai, osasungintzaren aldeko mobilizazioa deitu zutenean bertoko sindikatuek baitere, pentsionista gaitu ziren, erabiltzaileak esan dezagun moduan kokatzen dugunak gure buruak, hor baitere, ez? Parte hartu genuen, orduen, badaude noiteko zantzu batzuk, baina nik uste dut oraindik asko dagoela, benetan horrelako zenbaki eta presio maila hori mantentzeko, areagotzeko eta mantentzeko gaitasuna izate aldera, asko daukagu egiteko, ez? Eta ulertzea baitere, pentsionistek asko aldarrikatu duten bezala. Gure pentsioen alde gaudela lanean, baina ez bakarrik gure pentsioen alde, baizik eta beste gainontzeko inoz pentsio duin batxateko eskubidearen alde ere daudela borrokatzen gaur, ez? Eta hor nik uste dut kontzientziazio sozial hori baitera askotan, badaukagula asko egiteko, ez? Horan ustote hitziko duela. Niot, positiboan jartzea egitik, badaukagu asko egiteko fintzeko, eta sinergia horiek, ekartzen dutela baitere, presio oso handi bat, Ze estatu frantziarari dagokionean, ez bakarrik sindikatuek, igual sindikatuen mobilizatu dute, grebaren parametroetan kokatu dutelako, baina Marisak aipaturen logikan kontu hartuta, estatu frantziarraren paralizazio eta blokatze esaten da moduan handi baten testu inguruan kokatzen gaituela. Horre maila batean ekartzen gaitu zemotako ekarrera aukin dezake. Eta nik behintzet ikusten dut sindikatuek horretan paper fundamental bat bete dezaketela ulertuta langileriaren tresna integral bat desala, eta ez bakarrik sindikalizatua dauden kideen partetik bakarrik, ez. Beste movimentuekin esan nahi duzu, nik berla ikusten dut. Lehenekatu duzu migrazioa. Eta batzuetan ikusi ditugu, Ipar Euskal Herrikoa, baina epelagoak zirela, egon gara, ez da? Baitu. Eta beitu. Ni pentsatu dut, hau irakurri duan, esan dut, beitu. Ikas dezagun. Epelak zirela eta lenguzoak zirela, ez zirela nahi, arrebak, lenguzoak zirela eta esaten, eta behitu, noiz heldukote gara guk kopuru honetara, ez? Ez, eta bukatze aldera beste gai bati labur helduta, ez, arabara bueltatuta. Tira ez, ikusi genuen nola 24 ordutan bi preso hil ziren bat Zabaian eta beste Martutenen, eta justu ez, Zabaian hildako presoaren familia prozeduran aurkeztuko dela jakin dugu aste honetan, ez, eta salatu dute Jaurlaritzak tramite guzti honetan izandako jarrera, ez, izan tanatorioko egoera bera, baita ere ez, asaltzen duten nola pasaportea ere galdua zuen, orduan, berriro bere estora bueltatzeko, ez, zanituzten zailtasun guztia aurre dirua ere faltan? Ez dakit, dolua eragustea, baina gauza gogorra horik ez dakit egon daiteken, ez? Azken baten hori traba hori guztioik ipintza, zuk sorte txarra izatea, ez? Hiltzea eta gainera dolu ere ezin izatea, eta gero berri euren herrialdera eramateko trabaki jartzea, ez dakit, ulertezina da, ez? Gero dirua ere badago tartean, ez? Nik uste dut hiltzea beti dela oso garestia, ez? Hiltzea ondorengoa, eta horretaz bestu hitz egiten, normalean. Eta gero eta gizarte zarragoa gara, baina ez du horretaz hitz egiten. Baina kapitalismoa badaki horretaz. Orduan bankuek esaten digute, hiltzen zaren erako hau eta beste, ez? Eta kasu honetan, hori gazte izan da, 22 urte, eta segure asko diru zerandirik ere esan egongo, hor badeude alde batetik dirua eta beste batetik trabak ipintzen ari direnak bideratzeko, ez? Bai, hor dago, ez? 24 ordutan bi hildako daude, eta ze ezaguarrien pean geratzen da, baina ondorio bere izaten jarraitzen duen, ez? Zabaia, berez, makrokartzela bat, edo gure neurrian kartzela handikoa da.
Martutene, aspaldi datorren espetxe bat da, herrialdekoa, txikiagoa, sarra, baina emaitza bera da, bi hildako, bata zen bestean. Preso bat zigortua zegoen, hau da, zigor penal bat bazaukan indarran, kasunetan Zabaiako laguna, eta Martutenekoa behin-behinean zegoen, baina egoera berdina da, emaitza berdina da, hildakoak dira berdina. Preso, esan diote, lehen langraitzen potenzian noiteko fokoa, gero Zabaiara pasatu izan zen hau, hildako askorena, orduan, Madriletik egindako espetxe kudeaketaren sistemaren logikan sartzen zen, gaur egun EAen dago, baina emaitza bere izaten jarraitzen du, hildakoak izaten jarraitzen dute. Orduan, horren maila batean, adierazten dutena da, errealidadea, zelako sakonera daukon. Galdera enberko beniokena da, gainera kasu honetan Zabaiakoaren kasuan, zeuden, zantzuak, edo adierazi dute baitere publikoki, zantzuak bazeudela, problemaz edo arazoak bazituztela, eta maila batean, protokolo guztiek edo sistemak bermatu beharko lituzke noeteko kontrolo behaketa guztiek ez dutela funtzionatu. Eta gainera, kontutan hartu behar dugun elementua da, juridikoki, preso bat dagoen kartzela horretako sistemaren ardura da bere bizitza. Orduan, ardura osoa sistema horretako noiteko erakunde publikoak dauko. Zu preso zaude, hau da, daukasun gauzarik baliotsuena, zure bizitzaren eta bere askatasuna, haren pean dagoelako. Hori lapurtu dizute, hori da preso izateak. Eta ekartzen duena da orduen, zure erakunde publiko horren pean zaudela. Beraz, erantzunkizun guztia hor dago, foko hor dago. Eta gainera, foko hori daukasunean, ikusten ari direna, noiteko ez direla detektatu beharreko liratezken bitarteko guztiak, eta are gehiago, emotenean horrelako emaitza lasgarri bat, traba, baina ez dituzula jartzen, base alde dago jokabide hori, politika hori, eta bestelako batzuen artean. Ez dago. Horre ere zaintza sartzen da. Hori, guk ez dugu agian hori ikusi orain arte, edo hurbiletik ikusi zaintza gisa, ikusi dugu espetxeko arazo bat gisa. Baina horre ere zaintza da azkenean, ze zaintza egiten da, ze arreta jartzen zaie. Bitartekoak, eta zuk aipatu duztuzun puntu guzti horiek. Esaten diate hemen utzi behar duela, ez da, alduko diogu beste egun baten, behar bada, eskerrik asko bioi gaurruan izatearen, eta jarraian eguneko albistekin utziko zaituztegu.